Ara. Sebastián Lizaso. Ahí. Izarrai agor sentitzen gaituk arraro pelota zale hoi eskenian hogei urte on oparo azpeitik dena eskertu naidik une kutxun bat igaro, personaia bat izan aiz oinatz, pelotaritik arago, garaipen asko dituk eurekin, baina lagunak gehiago, garaipen asko dituk eurekin, baina laguna gehiago. Unai emendek oinatz baoa erreleboa tokatu zenbat gozamen eman digukan, ezin zitekek kontatu, txapeldun haundien olimpoan, euren merituz kokatu, zenbat meritu daukaken berriz, inork ezindik ukatu, zuriz jantzita sintzen da, zikindu gabe bukatu. Zuriz jantzita sintzen da, zikindu gabe bukatu. Sebastián Lizaso eta Bengoetxea seigarrenaren arteko besarkada zinezkoa. Eta bai ederra Sebastianen parte hartzea. Zuriz jantzita hasi intzenta zikindu gabe bukatu. Ez da gezurra. Ez da gezurra eta hemen oroigarri bat ere bada. Oinaz Bengoetxearentzat.